Zueko sartu, oin hilabete pasa sartu zinean, usteien 26an. Bai, Zelan euen hau? hau euen utzik, pareta baek, dana sekin dutan, behian belurra euen, da gero garbiketan da seginan, da paretak eraikitan, dana garbiketan da, holaxe, aurre egin. Bueno, 26an ona sartu zinean. Hase zinean hau garbiketan, eta zuen gustora jarten. Eta hor tartean komentatu duzu, alkati etorri zala, zuen gana. Bai, etorri zan, ez da gizei ideiakin, baina hortik konklusioak arrata egena izan zen, hori. Ez da gotzu alternatibarik, nik hau septiembrian bota inbiot, zuek egon o ez egon, inguru zuena, eta fan izan, diskusioa ontzian saiatu ginen, berzeatik eta ez dakize, baina behan hitzak izan zian. Hau botateko eguen, eta oin zuek zauzilako aurreratu ingot prozesua. Eta etzan beste ez izan. Eta fan izan. Guru gaztelekutik urten gainak beste alternatibatzuk euki hemen. Han prohibiu eskuinako, han prohibitu hausen ekintzak hemen itia. Da hau aurrea ekintza jarraiketin da nitia. Dan ondako, ez bakarrik gaztien dako. Hau gugurun aldeko alternatibo bat, danontzat, ez gaztiantzat, helduak, umeak, danak, eta ez dakit ekintzak, astian ziar ez dakotzula ez behiteko, o ez daize, hemen ekintzan batzuk jarri, o tailerren batzuk, eta ez dakit, hemen denboria pasau, o beste alternatiba bat azken finean. Honek adiduz, lagun gehiago egiteko balixo hau ja. Ez dela bakarrik hor divertileko. Ni orain beste kaldekoen hitzak esango zuet, eurak esaten daue, baina lokala badau, gaztelekua badau, espalin bada, nahi bezala erabiltzen, hori aldatu geike. Hori aldatu leike? Ez. Egon dia gazte asko hor, eta ez tia urten inungo, beti arauak. Zuek beste eredu bat eskaketan dozuei, edo gura dozuei martxan jartzea, autogestioa, segun iniziatibak aurrera eruatia, eta horretarako lekua eskaketan dozue, eta eman ezean zuek hartu inozuei hau. Hori be, asambladan ez da behidatuko duzue, ustot, erabakixak horrelaxe hartza dituzuela, ez, danok batera. Bai, hastian behin junteten gara, da hor, iritzi danak eta hor ruteten dira. Da gero, hori aurrera eruaten du. Orduan, beste norbait despistatu xamar baldin badabil, hau egunero zabalik egoten da, baina zuen bilerak adibidez noiz eititzu zuei? Igandetan, 5:00 bostak eta erdi, hementxe bertan. Gura buena etorteko, gura buenak.